Inauterietan mozorrotzeko batzuk etxeko trastelekura jotzen dute mozorro zarren bila. Berriak egiten dituztenak berriz, batzuk tela bila joaten dira eta ondoren etxean egiten dituzte, eta beste batzuk jostunengana joaten dira trajeak egitera. Hiru errealitate mota ezagutuko ditugu. Askok egiten dute lehen pausua tela erostea izaten da, eta horretarako jende ugari, Tolosako kilora etortzen da, nora bestela. Hemen daukagu Edorta. Kaixo, egunon. Noiztik hasi zinaten zuek pixkat inauterietako giroa eta nabaritzen ez? Jendea tela bila noiz etortzen hasi zen edo? Ni baino lehenago aita zizian eman, eta hemen igual 30 urte bat bai darmakiula inauteriko lanakintzen. Eta aurten bereziki noiz nabaritu duzu inauteri giroi bazetorrela? Azarotikan ja kuadrilla hundik eta ja nahiko martxan dauzkeu. Joan dan urteko azarotikan ja hasita daude. Zer da aurten gehien bat eskatzen nahi dian tela edo zer da gehien saltzen nahi dana? Oso ondo saltzen nahi dian tela klasea da hemen daukazuen oitakiko haula koltxatue, gorputza hundikiko tela, volumen handikiko traje egiten nahi ditulako, bereziki ikastolako kaskabarrakiko umek eta horrekin di joazti denak eta. Eta bestela, norbanako jendeak eta zer da gehien eskatzen duna? Betiko gauzoitako brillo dun telak eta txantxo dunak, raia koloretakiko eta horako gauzoitan beti oso ondo manejatzea. Zer da traje batek behar duna ona izateko? Originaltasuna nik usteet. Baina, urtez urte zailago izaten da olako gauz oso berezik ataratzia, baina ititu gauza rarok dugu indikan. Eta bukatzeko, zuek inauteritan, ez dakit, mozorro dutare, ateako zate? Guk aurten kanpoagoaz, baina urtero normalen hemen baldin gaude, urtero mozorratu itea. Korreo kaleko Maritxu dendan gaude, eta kasu honetan trajeak hemen egiten dituzte. Maritxu, noiztik zabiltz inauterietako traje prestatzen? Aspalditikan, 30 urte, 35, holakon bat. Eta aurten noiz hasi zinen gutxi gora bera nabaritzen jendea inauterietako prestatzen ari zela, trajeak eskatzen? Urtea zehar pixkanaka juten geha egiten paiasok, gero, almazen eukitzeko pixka bat, eta gero jendia hasi da, eguarritako iastea. Konta guzu pixkat, zer da gehien eskatzen dena? Hemen adiaz ikusten ditugu txilabak, paiazo jantziak? Ni nahi de potentziatu txilaba eta paiasoa. Paiasoa da disfraz bat asko gustatzen zaitela nahi, beti gustatu zait, beti atera naiz. Eta, jendia jemei ikusten dut asko gustatzen zaiola. Eta Maritxu, traje batek zer behar du ona izateko? Nire ustez, gaude herri baten hotza egiten dula, orduan, zozer beroa behar du, bai painoa o bai polarra bero nadie. Orduan, ni pensatu nun, ni nire semezarren nahi nion doblea. Eta hoi jarri nun eskapraten, da gustatu jendiei gustatu izitzaion. Orduan, ikusi de jendia nahi dula, ona izateko, batekin, alde batea bakarrikan jartzen baldin badiozu polarra, ez du nahi. Kasu honetan animali eta paiazona dauzkagu. Porque ja denbora ez digun baten egiteko, orduan hori hasi nahi zekartzen, zozer merkego ateratzen da, baina, gustatu egiten dare, bai. Eta, klaro, buruak hoi da, kasi imposible egiteko berdina. Zuko honetan, inauterietan, nola mozorrotuko zara? Aurten oindikan ez dakit, eta hoi sekretu izaten da. Baina bai, beti mozorrotzen naiz, beti. Maria Pilar Lasa Jostun Akademiera etorri gara, eta kasu honetan telak ekarri egiten dizkiote, eta berak eta gainontzeko lankideek egiten dituzte trajeak. Maria Pilar, noiz hasi zineten aurten inauterietako giroa bazetorrela nabaritzen? Inauteritako noviembrian hasi ginen. Hasi ginen preparatzen, pentsatzen zer egin nahi zuen, eta egoarri pasa ezkioz, erabat, egia. Zer da gehien eskatu dizuten aurten? Aurten, egia, deskimale bai, desente, mexikanuare bai, paiasuanak urtero ez zela, beti ikendia. Eta geho txilabaketare, aurten mordoska bat.
izan die urtiak, txilabak inestiteunak, baina urten asko egiten. Baudez, betiko traje batzuk, ez? Beti, bai. Indi joanak bai, beti urtero egiten diena dira, indi joanak. Eta kaldera eruanak eta inauteritako zehatzen da guztia. Zure kasun, aurten ez dakit berez isegoa izangoan urtea, jubilazioa hartu, eta zure azken inauterik izango dira jostun bezala. Nei josten bezala azken urtia bai. Zenbat urte zaitu zea? Josten 50, da akademiakin 40. Beraz, inauterik beti lanean ez otu izan dituzu. Beti. Eta normalien lan askokin gaina. Aurten gehiago disfrutatzea tokatzen da. Aurten gehiago tokatzea disfrutatzea. Eta pentsatuta dukazu dagoeneko nola mozorrotu edo? Ez, oaindikan ez, gu nola dazkaun ja prendakin da, azkeneko momentun, esaten dugu. Hau, hortan jantziko geha eta hola ibiltzen gego.